Euskal Herria korrika. Txori ezin zen eta izan ginen sator, izkutua usteko garaia badator, izkutua usteko garaia badator. Izkiak izkututik Abato zargira, gabian kaluzekin, korrika hasi da, oñatin pasada gira eta gira, ere edatu, zaigu Euskal Herrira, ere edatu, zaigu Euskal Herrira, erre horri bilida, Euskal Herrietan, itximinia dugu, labe garaietan, kaskenik sartu da, Bilboko kaletan, ikasten hasi da, non eta aekan, ikasten hasi da, non eta aekan. Euskal Herria korrika, bat biru lau bosei. Zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, biru lau bosei. Zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika. Seinak agindu zigun zenari eustea, baina izkutatzea ez alda tristea. Nahi badegu euskera igotzen hastea, komeni da korrika Bilbora jeistea, komeni da korrika Bilbora jeistea. Bat hiru lau bosei, zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, biru lau bosei, zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, biru lau bosei, zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, biru lau bosei, zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, biru lau bosei, Zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, biru lau bosei. Zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika. Bueno, bagoazela. Atajatzetik Bilbora. Bueno, sentitzen dut niri korrikako abesti hau batzuei gustatuko zaizue, niri pertsonalki ez. Beraz, next. Honekin bai, jantziko ditut nire betaurrekoak, osea, ze betaurreko fasionak. Zergatik? Ba begiratu. Hau, betaurreko hauek, urte zarrekoak izan daitezke, bai. San Ferminetan erabiliko ditudala eta erabili izan ditudala, ez
Ze, klaro, aurreko urtean, oposaketak direla eta San Ferminik ez. Baina aurten, bai. Hala ere, honek zesan nahi du. Kriston festa egongo dela. Eta gaur hori egingo du. Kriston festa ze bihar korrika amaituko da. Jakingo dugu. Ja! Ze demontre dagoen hor idatzita. Ze mezu den aurtengo korrikarena. Eta garrantzitsuagoa. Nork idatzia ote den. Porrak badaude nik aipatu nuen aurrekoan zeinek uste dudan idatzi dudala, baina horretarako nik uste dut bihar tarte handiago izango dugula, baina gaurko gonbidatuari galetu aldiogu. Akaso berak pistarik izanen du, edo ez, imaginatzen duzu, bera izatea lekukoaren barruan idatzita dagoen mezua idatzi duena. Bueno, agian bere aurpegiak esango digu. Dena den, gaur, Kriston festa, ze? Aurrekoan, korrikako logoen tier lista rankinga egin baldin genuen. Gaur, denok itxaroten ari garen rankinga egingo dugu. Korrikako bestiena, txalo! Everybody! Everybody! Bueno, korrikako kantarik hobena goze. Hori ikusiko dugu. Eta horretarako ez naiz ni... bale, saturatuta dut. Bale, ni ez naiz bakarrik egongo hemen mikroa saturatzen. Eta abestien rankinga egiten zuekin batera, gurekin batera, egongo delako Igone Dub edo Igone Dab. Nahi dezuna. Igone Dub. Nik esaten nuen, etorriko da Igone Dab, gero esaten nuen, Igone Dub. Nondik atator? Dub, hori. Bueno, pues bikoizketa... Eske, claro, hau izan zen pixkat krisian ere... nicknamea aukeratzeko garaian. Ojo, Zenien ere izena da Igone. Bai. Vale. Ze jartzen dut, Igone bikoizketa, ze bikoizketa naiz horregatik. Bai. Bikoizketa, kutre. Igone, luzegia. Igone doblaje, oainikan okerro. Gazteleraz, como que no. Ta dub, da inglesez. Eta esan hon, moñoño gehatzea hola. Ongi dago idatzita, ez? Bai, pare bat urte pasadia igual jau sortu nunetik, eta oain pixkat... Ez dakit, jatzait gehiagik gustatzen, baina bueno, enaiz hasiko aldatzen. Ez dakit. Ojo, izenina da klabea, Osea, zuk, bueno, agian ezin dezakezu edo ez duzu nahi partekatu, baina zeintzuk izan ziren zure lehenengo bi korreoen, emailen izenak. Jo, ez da, oso normala egia esan. Bai? Bai, ez dakit esan dezakedan, ze bat erabiltzen dut orain. Bueno, pues bestea. Baina, sin más, baina nire izen abizenekin zerbait, osea, ez da ez zera raroa. Vale. Nirea zen, lehenengoa 3/4/4 astitz, osea, nire izena abizena eta saskibaloian erabiltzen nuen zenbakia. Baina, klaro, gero aldatu nintzen taldez, eta aldatu nintzen zenbaki, zela guaia zegoen hartu, eta ordan aldatu behar izan nuen emaila. Ordan nintzen 3/14/athletic. Wow. Baina, bueno, ez gara gaurkoan gure lehengo emailetaz, messengerretaz eta barretaz hitz egitera etorri. Ez gara horretara etorri. Etorri gara, zertara? A ber, itxoen, daukadala hemen. Hori. Korrika komentatzera. Baina komentatzera gure estilora. Baina lehenago, Igone, nahi dut pixka bat gure ikusleak zu ezagutzea.
Zelen, Aha. gabe, hemen egon dira eduki sortzaileak, ostegunean egon zen gure azkeneko zuzenekoan egon zen nere Arriola, badela ere senyora multifacetika, Mokatriz. bai. Eta orain zu, lehen esan diazula, ni ez naiz eduki sortzailea. Ez, a ber. Geratu da como de flipada, ez? Ez. Eske, nik ez dut edukia sortzen como tal, osea, egia da badaukata igotze ditudan nire mierdak TikTokea eta Instagramea, bueno, ez ditut bi kontuk berdin erabiltzen. TikToken bai iten ditun, oan jaspaldi utzi nun, denbora faltagatik, baina igotzen ditun bikoizketa batzuk, pues, euskerara itzulita edo bikoiztuta ez dauden edukiak, ba, euskeraz nola geratuko litzateken edo nola entzungo litzateken, pues, bueno, proposamenak edo estena txikiak, laburrak. Hori TikToken egiten nun, eta ez dut utzi, gauza dezakatela denborarik. Eta Instagramen jan ere, ez dakit, kontu profesionala. Baina naiz eduki sortzailea tipo, adibidez zu, Iruñe. Iruitze zetela dituzula gauza oso guaiak eta oso, ez dakit, kriston imaginazioa eta kriston talentua izan behar da. Hori egin alizateko nik uste. Markatu, baina bikoizketa egiteko ere behar da kriston talentua. Bai, baina, osea, eske azkenean nire lana da, orduan, ez dakit. Zergatik bikoizketa? Lan gisa edo eduki sortzaile gisa? Orokorrean. Beitu, ni txikitatik gustatu izan zait antzerkia interpretazioa eta mundu guzti hau, ez? Baina inoiz ez dut ikusi, sekula ez dut ikusi ogibide gisa, betidanik gurasoek badakizu. Bueno. Zerbait ikasi behar duzu, ze ontatik bizitzea oso zaila da, tipikoa, ez? Baina, bueno, nik duela ja urte desente, hasi nintzen ikasten ikusentzun, utzi egin nun, ze iruditze zitzaidan etzelan etzako. Leioan? Ez, Madrila jo nintzen. Hasi nintzen ikasten, gustatzen zitzaidan, eta nota honak atean ditun, baina pasazan urte bat esan nun. Hau nahi etein benetan. Egungo naiz 3 urte gehiago hemen, eta gero ze. Eta eukinun tipo krisis de, ezakit, de identidad. Eta, bueno, bueltatu nintzen etxea, eta hor, bueno, aurkitu nun lan mierda bat, eta bitarten esan nun, probatuko bikoizketa, baino, ez dakit, probatzagatik, ze nekizkin, ezagutzen ditun elkarrezketa batzuk, tipiko Madrileko bikoizleen elkarrezketak ikusi ditun, poko mas, jo nintzen, esan ez, igual ez dut ontako balio, ze oso zaila da, ez dakit, jo nintzen probatzea. Eta, bueno, pues, eta jo nintzen gainea Donostiko Binai Akademiara, horren dela bikoizketa, eta, bueno, pues, Hor ikasten da gure Spiderman, ere? Baita ere, bai. Eta super ondo, eta bueno, pues ja urten poderioz, azkenen mantziaten aukera ahots proba bat egiteko, eta hori izan zen 2021 batean. Eta orain arte, pues lanean jotake, que super ondo. Zorionak. Eskerrik asko. Gainera, bueno, ikusten ari gaituztenak eta entzuten ari gaituztenak jakiteko primeranen eta makusin dauden telesail asko desentetan zure hautsa entzun daitekela. Bai. Baina, bueno, nik badut zalantza ezak como kuriositatea. Vale. Zer behar da bikoizle izateko? Zer uste duzu zuk, ja, esperientzia duzula eta honetan lan egiten duzula, horretan
Vale. Ze galdera ona. A ber, lehenik eta behin bikoizle izateko, euki bardana da, bueno, hasiko naiz, hobeto, interpretazio aldetik, gero jungo naiz beste aldera. Lehenik eta behin, nik uste garrantzitsuna dela interpretatzen jakitea. Jende asko egiten du bikoizketa eta gero horretaz gain antzerkia, interpretazioa. Nik alaxe inun, ez gehi, osea, interpretazioa igual urtebete bakarrik egin nun, ze justo pandemia sartu zen, baino egia da horrek asko lagundu dezakela. Ze gero adibidez sinkronizatzea hauarekin eske hori, ematen du ezetz, baina hori da errexena, berez. Orduan, bai, osea hori ja da teknika, hori ja harrapatzen dezunean, ja hori da, bizikletan ibiltzea bezala. Gero, jutea, osea, ikastea, akademia baten, profesionalak ematen duten akademia baten, eta eske azken finean bikoizketa pixkat da kontaktuak izatea ze oso zaila da mundu hortan sartzea. Osea, ez da, iten dezu karrera bat, titulazioa daukazu, eta hortik aurrera, bueno, pues, elkarrezketak ite dituzu, eta, bueno, igual lan alortu dezakezu, eske ez da horrela da, pues, aktore bat bezala. Naiz eta ikasi, eta igual 10 urte interpretazioa ikasten, horrek ez du esan nahi, aktorea, bezakit, lana izango dezula, ulertzea zu, orduan, bueno, pixkato laxe. Eta lanen, bueno, ere bai, ja behin lan aurkituta, hori da garrantzitsuna, hori ja disponibilitate zabala izatea, nik uste. Claro, azkenean lan egiten duzu proiektuka, ez? Bai, gutxi gora bera. Orduan, bueno, oso mundu bitxia da, alde horretatik, oso kuriosoa, baina oso polita da baita ere. Bueno, eta aipatzeko gusaretatik ezagutzen genuela elkar, baina aurrekoan Argigorriak telesail berriaren bide batez primeraren duzue ikusteko, nik kriston barreak bota ditut badaki ekin ezaiola asko, osea, sin más egin zaiola. Ikusi non. Bide batez, inciso, txaranga batek eramaten lekukoa. Eta, wow! Eske, zeirudi uzten dizkigun korrikak. Bueno, hori, desvirtualizatu ginela eta justo, vale, orain esaten didaten agola basu, lehen saturatuta, orain basu. A ber, esango didazu txatean ea horrela onginagoen edo saturatuta. Bueno, justo Argigorriaken protagonista da bikoizlea. Hora gertzen. Hori da. Ikusi genituen gauzekin. Identifikatuta sentitu zineten, zen, klaro, etzon den zu bakarrik bikoizlea. Ez, bilankidekin jo nintzen, eta zeuden estena batzuk egiten genura behiratzen jaten, eta hau, gertatu zait bai, hau ere bai, bueno. Batez ere estena baten, eski ezakit jazen bagarren kapituloa izango zen, baina bazen estena bat, topatzen zala neska batekin, eta esaten zion, zerta ziten zeulan, eta bikoizlea naiz, eta, zer da hori? Hori oso tipikoa da? Ez, bueno, marrazki bizidunak, eta tal, bueno, hau jartzen diet, eta, bai, eta, adibidez, egin Doraemonena, osea, hori oso tipikoa da. Doraemon ez bikoiztu sekula, mesedez. Oso graziosoa. Gero ja, estudio barruko estena horiek, bai. Ja ez dia horrela izaten, baina, bueno, graziosoa da, hala ere. Vale. Nik, grazientzio. Orain irakaskuntza munduan nagoela, bueno, nire puntu de bila da hautsa. Osea, hauts kordak eta tresna guztia. Eta, argi daukat, noizbait joan behar naizela, nola logopeda ez. Bai, otorrinora eta otorrinotik logopedara. Eske logopeda naiz. Baita.
Oye, pues agian itzengo dugu egun batean. Oso ongi gune. Ez, hori, osea, eta behin edo behin pentsatu dut, jo, pues agian etorreko zitzean ongi egitea bikoizketa ikastaro bat, osea, basikamente jakiteko nola kolokatu, ez? Nola jarri eta nola Bai, erabili. Hori da, teknika. Bai. Bai, horrelakotan ere ikasten da teknika bokal. Baina, bueno, ja arazo bat baldin badaukazu, Osea, ez dut arazorik, momentuz. Bueno. Ez dut arazorik, baina bai dela, osea, beti jartzen naiz gaixorik, da ez tarrian. Kesi puzten zait pilo bat, dena. Orduan, hori. Itzagingo dugu oso ongi. Baina, bueno, guazen gure eztarriak alde batera uztera, momentuz, behintzat. Eta hori, galdetu nahi nizun, korrikarekin, zenolako harremana duzu? Aurten korrika egin duzu, non, zer moduz? Noiz behit eraman duzu lekukoa? Behituri txikian nintzanen, korrika txiki. Lasarten eramanun lekukoa gogoratzen naiz. Ezakit ze urteetan izan zen. Baina bai, eta gero ja ez, eske beti koinziditu izan dit lanarekin, uste dut. Baina aurreko nork esan zian txatean, gainera, zure zuzeneko batean, oso izan zinan. Zer? Ez, egun horretarako eskatu behar dela eguna libre. Nik ez nizun esan. Ezakit norri izan zen. Guri lanean egin ziguten eskatzea asuntos propios. Bai, entzun non. Jolin. Bai, seguruaren kontuengatik. Beste lekuetan ematen diete baimena. Nik uste dut, baldin bazaude euskararen alde, ez? Zentro bezala eta, no sé. Baina, bueno, hori ja dira bestelako gauzak. Baina egia esan, negon gainera oendikan itxaron gelan, zan nire txanda, eta jarri nion zuzenekoa, korrikan zuzenekoa, bai. Ez justo izan pasatzen lasartetik, nik lasartekoa naiz. Eta ikusi nun justo nire lagun bat, bai. Ai, begira jartzen ari zain txitsipurdi. Jo, eske, korrika da... Nola definitu? Aurrekoan egon nintzen, Libo en directo ezagit, bueno, Libo ezagutzen duzun da Jordi Cruz onaren, osea, hartatakekoaren proiektu bat. Jordi Cruz onaren, ai, que bueno. Bai? Proiektu bat YouTubeen sortu duela kanal bat deitzen dela Libo uberekin, eta dauka astelenetik ostiralera esango nuke programazio moduko bat, como telebista kanal bat bezala, baina telebista saioekin. Orduan daude desberdinak. Eta ni Madrilera joan nintzen, bertako programa batetara bazkal ostean ematen dena. Eta hor daude, pues dago eduki sortzaile bat, Txim deitzen dena. Uste dut badakitela zindan. Bai, pues, claro, ni hasi nintzen horren arira. Bueno, total, ara joan nintzela sartu nuen korrikarena, eta aurreko ostegunean egin zuten, dago ere bertan Gasteiztar bat. Egin zuten korrikaren inguruko, osea, egin zuten soletik euren bulegoraino, como egiten como korrika, tipitapa, korrika. Eta simaz dela detaile bat, orduan idatzi nien, en plan, ea nahi baldin bazuten, ni sartzea beste egun batean, agian aukera nuela lekukoa eramateko. Orduan, baina, bueno, pixkat hitz egiteko, ez? Zer suposatzen duen, edo zer den korrika, ez? Eta, ze zaila! Ze zaila saltzea zer den hemengoa ez den norbaiti. Nola salduko zen niokezuk? Bia batez txatean ere, orain gaude ere TikToken. TikToken gaude? Bai, txatean.
txat, ez jarri berri dut orain. Ah, vale. Ba, nola azaldu zer den korrika? Temazo, Osea, tipo, agian katalan bati bai, baino, igual, ez dakit, Badajozeko norbaiti nola... Osea, errespetu guztia Badajozen bizidan edo norrentzat. Korrika da, nik esango nuke dela, eske garatuko como de sentimendu bat, ez? Baina bada. Baina bada, eta da azkenean Euskaldun guztiak biltzen gaituen momentua, eta ze modu ona ez, izatea gainera korrika bat lekuko hartuz, iruditzen zait, como moduriko berena hori erakusteko. Eta gero beste hainbat hiritan ere egin izan dela Euskal Herritik kanpo, eske hori da, nahi horrek bai jartzen ditela txitxipollo. Bai, bapaten Tokion! Tokion? Bai, uste dut Tokion egin zutela, bai. Eta Latinoamerikan edo ere bai, ez? Edo bai, claro, amestu indet. Ez. Kontua da, munduan barrena badaudela Euskal Etxea. Euskal Etxeak, claro. Orduan, Euskal Etxeen bidez, urteko plangintzaren barruan, korrikarekin ere egiten dute horrelako lanketa, eta de hecho, Madrilekoa, Bartzelonakoa, Parisekoa, osea, denak sustatzen ditu bertako Euskal Etxeak. Eta dena den kriston jendetza, Bai. Niretzako... Nik esango nuke, esaten dute, aurtengoa dela lekuko gehien, osea, lekuko aldatze gehien izan dituen korrika dela, baina ere esango nuke, eta ere hori zela bilatzen zutena, zela jendetsuena izatea. Eta nik uste dut... Lortu dutela, ez? Bai, nik... Zuk hartu zenun? Bai. Eta nik, eta hemen YouTubeko txatean dago Esther V hartu genuen batera. Que guai. Bi batez esaten du, nik uste dut badela guretzako sentimendua Sevillakoentzat prozesioak bezala. Asko kezateoak izanik ere barnean eramaten dute. Bai, izan daiteke. Oso adibide ona, Bai, ez nuen inoiz pentsatua. Bai. Bueno, Igone, ez dakitze iruditzen zaizun, baina egingo dugu gaur festa montatuko dugu hemen, ez dakit txatean, baina gu prest gaudeia urteko rankinik garrantzitsuena egiteko. Txun, korrikako abestien rankinga. Juhu! Zuk baduzu argi zein izango zen zurea? Zein da zure... Nik esan... Nei pila bat gustatzen zait... Bat birula... Ez dakit dan abestiagatik edo den nostalgiagatik, edo biak. Zenbat urte zenituen orduan? Ze urtetan izan zan hori, ez gogoratzen. Esango dizut? A ber, aurreko... Igualen nintzen jaio, ¿Te imaginas? Ze urtetakoa zara? Que bai, espero baietz. Ni 87koa naiz. Mesedez esan... Ze urtetakoa zara? Zazpikoa. Berandu. 87koa. Pues badakizu... Badakizu 10. korrika, da. Euskal Herria korrika, gozategik egina. Noizkoa den? 87koa.
Bueno, a ber, berez, abendukoa naiz orduan, enintzen jaio. Kaixo Ai, ama. naikari! Ba, nik esango dizut, nire urtekoa ez zait bat ere gustatzen. Hori ez. Ez. Nire urtekoa Eske, ez. Lauro Zein da maikakoa. zure Eta Lauro zein da maika. 91? Korrika 7. Irigoyen anaiak eta Mikel Erramus be. Bueno, orain ikusiko dugu. Badut Vale. hemen nire txuleta dela euskarazko Wikipedian ezakizue txat zen nolako balioa duen gure hizkuntzan dagoen Wikipediak duen lanketa, zenbat pertsona dauden hor lanean, eta zenbateko ekarpena egiten dion gure hizkuntzari ere, da esango nuke munduan dauden Wikipedietatik nola artikulo gehien dit, edo sarrera gehien dituenetarikoa. Hizkuntza hegemonikoak kenduta, Vale, pues prestaudete, ari gara egingo dugu, zer egingo dugu, Igone? Egingo dugu, tier list bat, bueno, ranking bat, korrikako abesti guztiena. Zenbat Hori da. abestira guztira? Pues zenbat korrika Ja, ba. daude. Zenbagarren korrikan gaude. Zenbat garren korrikan gaude, txat. Venga, ea nork daki azterketako Hori da. galdera. Txun, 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 Hau txun. da. Atera naiz korrikan gainera pankarta heltzen. Atope naikari! Naikari. Oie! Oso ongi! Ze ona! Eta, esan zenuena bete da. Hau da, erori zara. Bueno, bai Twitchen eta bai YouTubeen erantzun dute zuzenki 24. Lau. korrikan gaude. Hau da, ez dira pasatu 24 urte sortu Ez. zenetik. Gogoratu ezagun bi urtetik behin egiten dela, pandemia hor egon zen, orduan urtebete atzeratu Claro. zen, eta horretaz gain, orain ikusiko dugun bezala, lehenengoekin etzen bi urtetik behin, iraupena ere desberdina zen, baina bueno, bagoaz, korrikako abestien rankina egitera. Ue, txalo, txalo, txalo. A ber, nago TikToken apainatzen hau modu elegante batean geratzeko. Aha. Hala, Gaur TikToken ondo ez da? Momentuz. Ez dute zentsuratu. ez, ari naiz egiten, ze partekatzen baldin badut, zuzenean emititzen ari naizena, nire programatik ez du hartzen, como ez da zure esto. Baina gitxitik egitea, bai. Vale. Osea, Osea, zaude Twitchen OBS-erekin, adibidez, eta YouTubeen eta- ere OBS-erekin eta TikToken. Eta TikToken jitxirekin. Ez, TikToken da TikTok Live Studio, osea, da propioa. Orduan izango ditu bere iakor lanean, baina, bueno. Ia erori naiz, baina ez naiz erori. Bueno, Bueno, nabaritzen da erortzeko zorian egontzeala, nahikari. Bestela jarri dezakegu zuzenekoa eta begiratu. ja, no, ze kilometrotan hartu duzu pankarta. Hori da, jarriko dugu, TikToken ez duzu ikusiko, baina Twitchen eta Zara YouTubeen bai. spoiler. 45 urte sortu zela. Beraz, bagoaz, gaurko maiakatzea jakiteko da daukagu top jarri dut arroxan hor delako. Gero, oso ona, me, edo puf. En plan, Puz hau, da okerrena. bai. Vale. Orduan, baditugu hemen korrika guztiak, probestu ditu dala... Bueno, probestu dut egina zegoen bat, eta dira logoekin, eta gero badugu hemen... Claro, bago bat ez dela korrika ofizialaren abestia, baina bat da korrikaren abestia. Eta de hecho, nik Aha. uste dut,
hasiko garela horregetatik ez delako barruan, eta orduan gero barruan daudenak denak jarraian egiteko. Orduan ni joango naiz jartzen, bai, ze hauek, itxoin, ezakit daukadan sartuta hemen. Jarri du nahikarik zestoan 3.200 zeo zer. Vale, itxoin. Banoa. Egingo dugu hori, lehenengo, a ber, zestoan 3.200 piko. 3.200 piko ezin da. Izango da 2.000. Ze 3.130 doa. Ba, orduan... 3.100 izango da. 3.100 piko. Baina 3.100 piko gaudeia. Ez? A ber, izan du zela, non? Zestoa. Osa, izango da 2.000 agian. Zestoatik noiz pasatu zen, 3.007. Ah, bale. Ah, bale, 3.007. 3.004. Gerturatzen nahi gea. 3.006. Begira, jarriko ditugu. Hau da, diferituan ikustaren onena. Gaude, Euskararen alde. Euskararen alde. Eta badaz, korrika. Tu. Oie, aldapagora, Baina 3.007, ez? Bai, 107, ez? Ah, 3.007. 3.007. Lehenago. Agian hemen pasatu. 3.013. 3.004. Ai, anuntzio bat atea zait. Itxoin, da zer, Bueno, lasai. TikToken begiratzen nahi naiz. Ui, 3.008. 3.007. A ver... Esan du pankarta heltzen, ez? Orduan Bai. igual ez da gehiagi ikusten. No, pankarta dutzen bai, ikusten zaio, lehenengo plano, osea, lekukoa eta gero... Bai, gero bueno, doa. baina jende asko... 3.026, Jesus! Ah, bai. Zer egin behar dugun, nahikari kasi erortzen ikustagatik. 3.060. A ber, nahikari, aklaratu, mesedez. Badugula gaur oso erronka garrantzitsua. 328, venga, non dago? 320. 311, ai, hemen. 310. Venga, ja gutxi falta dela. 326, venga, jarriko dugu azkar. Bai. Bueno, aldapagora, Pizkatxo bat. Abixatuen nahikari. Tetxeak ere, euskaraz. Oie, herri polita, duzue. Bai. Ah, ya está. Hemendikan 328. Ai! Justo, oantxe, a ber. A ber, nahikari, denak ikustera nahikari, ja. Begira, pankarta jarriko dute. Gainera pankarta handia, Bai, bai. Karo, nik ez dut ezagutzen nahi. Karo, nik ez da. Dozin izan daiteke. Bueno, erortzeko zorian egon den. Ala! Ah,
mierda! Egin dut F bat. Ez que, claro, jarri ditut irudiak TikToken eta ja... Kendu Itxain. dizute? Bai, Neri itxain. agertzen zaite, Karo, bai, baina kontua da, uzten didala, nola da, erakutsi gabe. Orduan, Bueno, nahikari, ez dakigu dagoen hemendikan, egingo dut eten eta berriz hasi. Eta orduan, TikToken eta YouTubeen ikusiko dugu. Naikariren kulpa izan da. Jo, nahikari, tia. Gaixoa. Gainera, A ver. TikTokeko izenburua da, TikTok utziko rika komentatzen. Karo, eta nagoenez ere Wikipedia jartzen ere esango dit ez ditudana eskubideak, pues ez, ze hori da Creative Commons. Eta TikTokek nola daki korrikarena. Pues supongo agertzen zelako YouTube. Edo bideoak ja, osea, imaginatu nagoela nire irudiak jartzen, pues jarri alko Baino- duzu apelazioa. Bai, baina... bueno, eske ez da berdina izango, baina jendeak egite ditu gameplayak TikToken. Hori legala da? Ezagit. Ekin eta ekin galdetu beharko diogu. Ja, bai. Bueno, Jakingo ikusiko ez dugu, dio. jarri berri dutela, osea, ikusteko youtubera joan. A ber, pankartan egongo da, pankartan nik uste dut daukala ile iluna. Egongo da eskinean. Hor daudela oso gaztetxo asko. Pankarta heltzen orduan... A ber, hemen egongo da aldaketa bat. Kaixo lide! Ari gara ikusten kilometro bat hemen sartu dela lehen nahikari, eta ari gara, baina TikTokek ez dit erakusten uzten. Orduan YouTubeen ikusgai dago, Twitchen ere, eta esan digu kasi erortzen dela, orduan nahi dugu ikusi. Baina berak esan duelako, Begira, nik uste dut sartuko dela eskinetik. Baina nik uste ja badagoela hori. Hortik egon behar du. Bai, a ber, jarriko ditut azkarrago. Eskatxo bat. Begira, nik uste dut dela zintaduna. Zintadun gorria, puede ser. Ez dut ikusten. Ue, haza azeleroia eman duen. Ba. Ez bajin, Ja. Bueno, ez dakigu. Ez dakigu. Ez dakigu. Baina oso urruti daude. Bai, eta erritmoa ez da oso hundia. Bueno, orain lekuko aldaketa, a ber orain. Orain aekako. Begira, a ber. Nik esango nuke, begira, hor daude neska asko. Baina berak esan dut 2068 edo 3028, bai. Eta ja 69 gaude ja. Bai, baina hor justo dira heldu direnean neskak. Nik uste dut dela, nola da, zintarena. Pankarta heltzen, neska izango du. Bai, horregatik hoietako bat. Eskaloiaren ertzean dagona, hori izan daiteke. Ere, a ber. Bueno, beste eskinen da. Bueno, oye, egin digu kasu, hemendikan esan genion alba zuen pankarta hartzeko, eta egin digu kasu, eta eraman ditu ere lagunak, así que hemendikan
Txalo bero bat. Txalo bero bat, nahikarirentzat. Eta hau esan da, bagoaz, hemen ardura digunari. Dela, korrikako rankinga bingo zazera. Eta orain bai. Gogorarazi mesedez, pintxatu berbalen badut korrika, TikToken kentzea, bale? Aha. Bale, orduan, bagoaz lehenengoarekin. Lehenengoa, bueno, ez da lehenengoa da asterisko, eta hori da txispun korrika. Uf. Hori da... oso tope. Pirritx, porrotx eta marimototx. Ea posible dudan erreskatatzea informazioa. A ber, hemendikan jartzen duen abestiak. Txiz... Ui. A ber, ez dakit. Ui, F. Zari naiz. Jesus, Iruine, zehari zea. F, txiz... Pirritx. 20. Korrikan, lasarte horian pirritx, porrotx eta marimototx lekukoa eramaten, así que supongo 20. A ber, txispun korrika abestia urdea. Lehenagokoa, ez? Claro. Ojo, 2007. Ba, izan diteke. 2007koa, eta 2007an korrika zen... 15. korrika. 15. korrika, 2007, Karrantza Iruñea, heldu. Eta zen Niko Etxart eta Eldrogaz. Orduan... Pepperoni, kaixo! Ala, visibilidad restringida. Bueno, pues ya está. Euskadi es España, bueno. Hori zure iritzia da. A mí que me cuentas. Txorixue. Bueno, orduan. Vale. Chat, Igone, non jarriko dugu hau. Nik hau daukat oso argi non jarriko nuke. Eta da, top. Nik ere bai, top. Osea, jarrezko bat top. Gainera, nik uste dut egon zitekela bat gehiago. Osea, como... A ver aukera ematen dian. Bai, begira. Bueno, bai. Es que daude 3 kategoria on. Osea da, top, oso ona. Eta hau... Ez bai, jarri bat gehiago. Ui. Ultra top. Ui, zergatik joan da. Ultra top. Eta kolorea zer jarriko dugu? Urdina. Vale. Venga, ultra top. Top. Hori da ultra top, niretzako. Bai, niretzat ere. Eta uste dut ez dagoela zalantzarik. Txatean ez dute zer jarri. Karo, Andrea dago parrandan. Orduan, guazen aurrera. Hau da gurea. Venga. A ber. Urrengoa, hasiko gara lehenengoarekin. Bale? Lehenengo korrika izan zen 80an, 1980an, aurreko mendean. Bai. Eta izan zen Oñatitik Bilbora, azaroaren 29tik abenduaren 7ra. Osea, izan zuen iraupena honek ere. Bai. Eta bestea zen korrika bat Xabiera Muruzak egin zuena, orain pintxatuko dudana, a ber, hau. Korrika, bi korrika. Hori. Osea, niri... Da.
Pues da garaiko, Bai, ez? Eta oso folklorikoa. A ber, egingo dut Bai. aurrerago. Bai, claro. Eske, ze utzi berdia hemen sentimenduak alde batera? hor bakoitzan, nik uste dut ere kontuan hartu behar dela, zau da gure tier lista, osea hemen Hori da. kuadrillarena. Ere gertatzen dena berak ez zuela erreferentziarik. Ja, Ez? baino... Claro, eske, korrikako abestiak dira Eurovisionen bezala, ez? Bai. Da pixkaten da, geroz eta zerbait berriago bat egin behar dela, ez? Nei, hau, ala ere, super folkloriko da, zuk esan duzu bezala. Ni nago me jarriko nuke ona, baina izatagatik lehenengoa. Baina eske larogeikoa da, ere, hori kontuan izan Ja. behar da. Boa, eske, oso txarra naiz listakin, eh? Ja, baina eske kontua da dela gurea. Osea, hor da bakoitzak zer... Claro. Gero mugitu daitezke? Bai, Aha, ni jarriko nuke ona, momentuz. bale, jarriko dugu ona. Eta gero ikusiko Bale, dugu. gero ikusiko dugu gizonekin gertatzen den bezala den, ona baina gizona, edo ez. Orduan, aurrera, bigarren korrika egin zen 2 urtetara, maiatzaren 22tik, hau da, urteko egun onenetik, maiatzaren 30 arte. Eta izan zen, abestia, korrika 2 izena, osea, eta Eganek egin zuen. Igual beste baten egin behar dezu errankina izenburu abestien titulokin. Imaginatzen duzu. Eta zen hau. Hau adibidez nire gustatzen zait gehiago korrika egiteko. Logoa, Wow, eske hau oso... Oso korrika eta oso egan, eh? bai. Ne gustatzen zait, eh? Niri ere gustatzen zait. A ber, joango naiz pixka bat. Twitchen Lourdes Arretxek dio ona. Ba, niri gehiago gustatzen Nik zait. hau oso baino. ona jarriko nuke. Osea, beste jarri baldin badugu ona, hau da oso ona. Bai. Eta hau ona jartzen badu bestea Ka, jaitsi behar da. eta leloa. Korrika. Korrika. Ah, bai. Jarriko dugu, Eske hau askoz pegadizoagoa da, bai. jarriko dugu ona eta jaitsiko dugu me bestea. Eske, claro, ultratop da, ultratop. Eta bestela daude bi. Zein da ona nazpikoa? Me. Ja. Vale, jetxi Venga. mera. Jetxi mera. Vale. Hirugarrena. Hau izan zen 82an, pues urte batera, 83an, baina abenduan, kasu honetan, Baionatik Bilbora, izan zen korrika 3, eta izan zen Akelarre taldea. Eta horrela zian. Ja, gustatzen zait. Osea, baina ez zen aldaketa lehenengotik. Baina logoan ere ikusten zen aldaketa. Korrika, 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 korrika. Hau oso top da. Itxen, ez da oso top, balkatu. Oso ona. Osa, oso ona da niretzako, baina top jarriko genuke. Ez, nik jarriko nuke oso ona. Baina zalantzare, nik oso ona, nik uste dut. Eske, nik uste badela aurreko baino hobea, Bai, baina baina ez. iruditzen zait, baina ez zain hobea ere. Eske, de hecho, nahiko antzekoak di, bueno, ez antzekoak ez. Bai, baina Vibra dira, berdina daukate. bai, ulertzen dut esan nahi duzuna.
Hirugarrena Ados dago. oso ona, bai. Pues, Ba, nola oso da, ona. unanimitatez. Bueno, eta leloa honetan izan zen euskaraz eta kikio. Pues hori, gaur egun ere euskaraz eta kikio. Laugarrena izan zen ja handik 2 urtetara. Hemen ja hasiko gara 2 urtean behin egiten eta udaberrira. Pasatzen da, kasu honetan, gustua hartu zioten maiatzaren bukaerar egitea, eta maiatzaren 31tik ekainaren 9ra, atarratzetik Iruñera. Aha. Herri bat hizkuntza bat zen leloa, eta Lontxo Abarzuzak egin zuen laugarren korrika lau, abestia. Uf. A ver. Zuk imaginatzuzu altabozakin eta jendeak korrika hau entzuten. Ez, Emategu, elizan gaudel. literal esan behar nuen mezatan gaude. Ni jarreko nuke pufe, Bai. A ber, aurrerago? Ja, igual, gero martxos. Ez. Begira, hau da bukaerara. Puf total. Bai. Eski ezakit zergatik, baina Iruñean bukatzen diren logoak eta bestiak. Puf. Espero dut datorren urtekoa izatea. Laugarrena lehenengoa bezala, no. Hau da puf. Hau da puf. Hau da, honekin ezintzea korrika Ez, natea. gainera aurreko bi referentziak izan da, no. Ez, gaina pankarta heltzen, super triste, nik... Ke bajon, ez. Pues bueno, 5. korrika, etzen hau izan, entzuten dena, hau izan zen 12. korrika. Izan zen 87an, Hendaiatik Bilbora, leloa euskara zeurea, eta korrika 5 abestia oskorrik egin zuen. Hau gustatzen zait. A bere, ze justu anuntzio bat atea zait. Gero, pixkat aurrasio jarri. Da rollo instrumental. Ulertu dezaket, Jarriko nuke, osea, eski hemen da... Osea, eski adibidez, lehenengoarekin alteratuta es como que da como más pum, eta como motibatzen duela, jarraitzen du hor txalaparta pixkat folklorita, baina da martxosoagoa. bai, baino, claro. Baino ona, Ja, eta zela burra, ez aurra bota ezulako. Lourdesek dio ona, Ona, bai, Venga. YouTubeko txatean Ni- ezakigu. jarriko nuke edo ona edo me. Ni, venga, jarriko dugu ona eta zieso gero jaitsiko dugu. Bai? Vale, Venga. 6. korrika izan zen 89an, Iruñetik Donostira, bueno, momentu honetan ez duten jarraitzen logikarik. Osea, bukatzen bazen leku batean, hasten zen beste batean. Leloa izan zen euskara, korrika eta kikio, Euskal Herriak aeka. Eta abestia da gu aekakoak gara, Xanti eta Maider. Nik honekin badakit. Jarri dut pixka bat aurrerago. pixkat, bai, mesedez.
Osea, Honekin ezin da korrikain. nik ulertzen dut, eta hor talde izaera eta bar, baina nik jarriko nuke. Niretzako puf, Osea, abesti bezala, korrikako abesti bezala. Hoi da. Bakit hau jendeak jarriko lukela, begira, Lourdes da oso ona, jarri dio, me. Nik, Nik puf, puf. Esan dizut, Iruñean bukatu, edo Iruñetik hasten direnak. Bueno, 91an ni jaio nintzen urtean, ja hasi ziren martxoan egiten. Martxoaren 15etik, martxoaren 24ra. Korrika euskara, euskaraz Euskal Herria. Korrika 7 izena zuen, osea berriz bueltatzen dira Irigoyen anaiak eta Mikel Erramuspe. Eta horrela zioen abesteak. Bueno, ez dago. Bide bazterrian, lusar ereiten ari, baratze izkinean, multxo balasterkari pasatu aintzinean, aizinan pandana hori zede bruotezian, lusar bat, lusar bi korrikazian hori, lusar bat erein eta bil. Bueno, a ver. Ez da hirugarren korrika bezalakoa, baina ez da ere, me. Ez, nik kendu izute TikTok. Kendu dut, nik eta hasi naiz berri bat. Nik jarriko nuke ona. Ona, ez? Vale, gero hor daukagu bosgarrena, ikusiko dugu zerin. Zazpigarrena ona, begira, honetan ados gaude. Ados gaude, bai. Ados gaude korrikaren alde. Orokorrean, Nahiko ongi, bai. Zortzigarren korrika, 93an, Iruñetik Bilbora, leloa denok maite dugu gure herria euskaraz, bai, hala da. Eta abesti hau, begira, lehen esan dudala Iruñetik, ez, hau niretzatago top-topean. Prest? A ver, bai. Egilea, Tapia eta Leturia, Aide Korrika. Ai, bai. Hola. Ia gustatzen zait hau, Aide Korrika. Gabon, Maili. Gabon. Niretzako top, Bai, niretzat ere. Maili, zer diozu, ari gara hemen egiten rankinga, korrikako abestiena, momentuz horrela dago, sortu dugu korrika txikirako kategoria berezia, ultra top. Gero dago top, jarri dugula hau. Oso ona, hirugarrena, ona, bigarrena, bosgarrena eta zazpigarrena, me lehenengoa eta puf, laugarrena eta seigarrena. Lourdesek dio oso ona. Lourdes oso zorrotza da, Bai. TikToken ezakigu zorrotzak diren, baina TikTok bai zorrotza da gurekin, baina kaixo, ari gara korrikako abestiak rankeatzen. Nik utziko nuke hau top, Bai. Nei pila gustatzen zait. Top duda gabe. Lourdes, 3 baten kontra sentitzen dugu, ez duzu askorik egiteko. Vale, pues bagoaz 9. Ni Euskal Herrikoa. Ni Iruin herrikoa. Eta zu? Eske galetu diartea nongoa naizen. Urrengoa, 95. Ojo! 95. Martxoaren 17tik, martxoaren 26ra, Gialgia di euskaraz, Donibane Garazitik Gasteizera. Eta abestiak bazuen izena, ezen korrika 9, da bizi ganoraz Kepa Junkera. Hau da
niretzat ere... Hau pasu Donostikoa, nola duzu izena? Kera... Buah, ultratope. Bai, hau ere oso klasikoa da, Baina top edo ultratop? Itxarron, Top. Guaz, de korrika. Ez, gainerizki dauka erritmoa. Lurdesek dio ultratop, Ez que nik honetan banago Lordesekin adoz. Bai, Bai, jo, nahi gehiago gustatzen zait 8. bai. Klika Eske hogeita hau bat. ere Eske- oso guai da. Pues jarriko dugu top. Ez, jarri... Ultratop. Eske, ORR-ikan nivelen dago. Bai. Da, Bai, bai. Esango nuke, guretzat, KORRIK dena, hau dela helduentzat. Ze gainera etzen bakarrik, Kepa Junkera ere zeuden Maixa eta Ixiar uste dut. Vale, pues bagoaz aurrera eta margarren korrika nik uste dut, sin dudarik gabe, hau niretzat ultra top dela. A ber, ez da zait eskapatzen. Eta 10. korrika 87an izan zen, Igoneren abesti gogokoena. Igone oraindik existitzen ez zenekoa! Arantza zutik. Esan. Bai, esan aber noiz egin zan eta nondik nora. Martxoaren 14tik martxoaren 23ra Arantza zutik Bilbora, Euskal Herria korrika. Enintzan jaio. Gozategik egina eta nik hau da buruz ikasi nuen lehenengoa. Ez hau ez. Ez hau ez. 10. Hau. Ezin parre, baino martxotik abendura 9 hilabete daude. LOL! Imaginatu! Hau! Bai, ez? Bendu ba? Nire gurasoei galdetu berdietu. Galdetu berdiezu, ea zer zeuden entzuten? Nere Arriolak dio hau dela top, baina da top edo ultratop. Niretzako da ultratop, Niretzat ere da ultratop. Gotor. Eta hitzez. Alkon, eta hau ze. Nola sailkatzen duzu? Nola sailkatzen duzue? Musikak, abestiak, bai, ez dituzu entzuten. Eske agen ez dituzu entzuten. A ber. Bai, entzuten dituzu ez? Bai. Vale, pues hau nola sailkatzen duzuen. Abesti hau da mitikoenetakoa ultratop. Bai, nere Arriolak ere dio ultratop. Klika ultra urte hauetakoa ere bai. Urte honetakoa. Bale, eta entzuten ari garena? Lurdese kia ez du erantzuten. Funditu zaio bere zorroztasuna. Hemendikan nire ama da. Ez dut entzuten. Baina nun ez dut entzuten. TikToken. A ber, eske berria naiz honekin, orduan. Ba, jundenak youtubera. Bai, Juan youtubera. Edo twitchera. A ber. Kompletan. Katzen hasi nahi. Euske, abesti hau da super ultra top. A ber, orain?
Orain bai entzuten duzuela, ez? Vale, hau! Ole, iparraldeko ikasle hoiak! Venga, bengo! Esan, hau zer da? Ultra top, top, top? Ultra top. Niretzako da super ultra top. Bai, begira, Rolek dio orain entzuten da. Oso ona, baina oso ona ez da, da ultra top. Ultra top. Bai, Iruñe jarri ultra top, ez egin kaso hau. ultra topen dagoe. Bai, begira, inek dio ultra. Pues venga, badoa ultrara. Bai, Venga, urrengoa da maikagarren korrika 89an. Martxoaren 19tik 28ra, Iruñetik Donostiara. Leloa zen bat eta bat, bat gehi bat, berdin 11. Bueno, bat eta bat 11, zu eta ni euskaraz. Eta abestia egin zuen Jose Ripiauk. Ez zaizu gustatzen, Ikerrua? Ez dut ulertzen. a ber. Hau izan zen nire lehenengo korrika en vida. Ultratop dudarik gabe, baina hau ez, ez? Ez dauka letrarik? Bai. Ah, Me, Ikerruak dio me. A ber. Nik agian me, Eski hau da, rollo Bai. Rastafari moment. No, da como rollo reggae. Melendi, ez? Pixkat. Bai, Jose Ripiau. Eta hori Jose Ripiau nahiko abesti mugituak dituela. Ba, nik me jarriko. Me. Nik egin nuen korrika Orozkotik. Aupa, Orozko. Ze puf, oso. Bai, gutxiegi, ez? baina ez dauka besteak ziren kasi mezetakoak. Arrazoi, me. Elurdesek ere dio me. Arrolek ezakigu. Begira, Ikerruak Erandiotik pasada ja? Edo bihar pasako da. Ze bihar domeka Bilbon bukatuta. Vale, pues utziko dugu horrela. Me. Vale, urrengoa, nik argi daukat non kokatzen dudan. Badakit egongo direla agian iritzi kontrajarriak, baina 12. korrika 2000 batekoa da. Vale. Gomendatzen dizuet, posible duzuen heinean ikusi ez duzutenak bideoklipa, ze gogoratu behar gara 2000 urtean pentsatzen zela mundua bukatuko zela, egongo zela apagoi como cibernetiko bat, ez internetera sarbidea izaten hasten gara, telefono mugikorrak ugaritzen dira. Eta bueno, total, martxoaren 29tik apirilaren 8ra, Gasteiztik Baionara, leloa mundu bat euskara bildu, eta abestia Fermin Muguruzaren Big Beinat. Nik hau argi dut. Erin! Hau da ultra super mega top. Bai. Erin, bai, altsasu baino lehen egin nuen korrika. Nerea Ortizek Ermutik ordu baten pasatzen da, oie, gozatu pilo bat. Arrolek dio ultra top. Ikerrua Astrabudugako naiz. Bai, onara. Bat azteko dugu korrika, burua, mundua. Hau da, increíble. Ezuk egin beharko bazenu abestia, urrengo korrikako abestia, ze estilotakoa ingo zenuke?
nik uste dut izango zela mezkla bat, saiatuko nintzateke beste artistekin batera, ez izatea bakarrik ni. Baizik eta beste artistekin topatzen saiatzen abesti bat, bai bokalki, hau da abeslariekin, baita musikariekin eta baita bideoklipa egiterako orduan produktore edo dena delako ekin. Zen niretzat iruditzen zaitela zerbait, korrika dela zerbait daukaguna kolektibo moduan. Eta privilegio hori gustatuko litzaidake partekatzea ere. Ze lekukoa eramatea bezala edo furgoan speakerra egiten egotearen bezala, nik uste dut artista batentzat abestia eta bideoklipa egitea ere izan behar duela nolabaiteko ohorea. Bai. Orduan... Eta nola aukeratzen da hori? Nik dakidala lehen, orain arte behintzat bidaltzen zituzten artista ezberdinek proposamenak eta gero egiten zuten hor aukerak eta Eurovisionen bezala. Bai, eta aurten izan da lehenengo aldia uste dut asanblada orokorrean bozkatu zela eta eskatu zitzaiola pertsona horri, kasu honetan zetaki, nola egitea. Esaten du arrolek erantzun hori oso zu da. Bai, aurten bozkaketa eginda. Orduan hori. Utziko dugu ultratop. Bai. Eta bagoz aurrera, 13. korrika. Gogoratu dezagun logoa dela Zatarra. Zatarra jarriko dut hemen. Oso onan, baina bakarrik ikusteko. Badirudi alderdi batekoa. Bai. Igual pasatu naiz con el zoom. Bueno, orain. Txoin. Horrela. Vale. Orduan, guazen entzutera, jarri dut ikusteko. 13. korrika, apirilaren 4 apirilaren 13 Mauletik Iruñera. Hemen esan behar dugu 12. korrika izan zen mugarrian ikuste dut non bukatu non hasi horrekin egiteko. Gogoratu dezagun abesti hau zela Gasteiz Baiona eta urrengo hau 13. korrika izan zen Maule Iruñea. Leloa herri bat geroa lantzen eta Mikel Laboa eta Ruper Ordorika izan ziren. Balada bat ematen du. Itxoin. Eske da oso Mikel Laboa, ez? Bai. Bakizu, hori eskatzen baino besti bat nolako izango da. Egingo dut pixka bat aurrera. Segarrena ez zen hain gaizki egon. Oier. Gero moldatu ditzazkegu. A ber, eski abestia... letra dago guai. Baina korrika egiteko... Egia da... Niretzako da... Puf edo me... Nik uste dut dela niretzat gehiago me... Puf baino. Bai, ze esken puf... Ja, ez, me. Ze puf mestan gaude egia da. Hau, hemen behintza sartzen dute... Trikitixa... Urdesta maili ados daude. Bai, eske badauka como honek epizidade bat. Hau, aurtengo korrik... No, esan behar dut, aurtengo korrikan... leku horrela agian momentu ez oso jendetsuetan jartzen zutela drona. Txitsipurdi jartzen zait.
Osea, dauka epizitate hori. Baina, bueno, bagoaz aurrera. 2005, zenbat urte zenituen 2005an? Nik 14. Nik, 8. 7, karo, abenduko izan da, 7, bai. Bale, lehen non esan dugu bukatu zela? Iruñan, eta orain hasiko da Orreagan. Orreagatik hasi, Bilbora, Euskal Herria euskalduntzen ni ere bai. Eta bestia ni ere bai Afrika Pibang. Niri hasiera hau gustatzen zait asko. Gero abestia, pues bueno, jarriko dut hemen ikusteko. Oso, logoa pixkat kuadroa, ez? Logoa horrible. Guazen. Bueno, aipatu beharra dago, dela lehenengo aldian zuten dugula emakume bat bakarlari moduan. Bai? Esango nuke baietz, ez? Mezakon baten emakume bat bat zeon. Bakarlari moduan. Bakarlari barkatu. Bueno, ez da gaizki. Nik jarriko nuke Ona, ez? Ona. Bai, nire ustez ona, baina oso ona bezala ere onartuko nuke, dio Maik. Oso onan dagona zeintzan? Oso ona da hirugarrena dela hau. Txoine. Hau. Korrika. Bai. Ona, nik uste dut ona. 14 berago jarriko nuen, ez zuen oso ondo pasa, etorri egin nintzen. Ez nuen ondo pasa. Eta 24. edizioa Zerpeiorena oso ona da. Alai, alasai, hori azkenerako. Vale, bagoaz 15. Martxoaren 22tik apirilaren batera 2007an Karrantzatik eta voltatzen gara Iruñera. Heldu zeleloa eta heldu ere abestia. El drogas, bueno, Niko Etxartek eta el drogasek. Nik de ustez da oso Niko Etxar. Bai. Nik oso onan jarriko nuke. Bai. Aurreko datuko dut pixka bat, bale? A ver. Bakizu gertatzen zaiten? Aurrekoa baino hobea iruditzen zaitela, baino igual oso ona ere ez. Osea, tarteko zerbait. Orduan, karo nun jarriko zenuke. Ona. Vale. Bai. Ona, zeske integratzen ditu mezako momentuak eta... Amabosgarrena ona jarriko nuen, bai, oier, ados. Bai, Maik eta Lurdesek ere, eta Imok... Kaixo, Imo! Bueno, zirkorrikara helduko gara, gutxi barru. Bale, urrengoa. Hau, niri gustatzen zait taldea. 2009an, nik 18 urte nituen. Osea, ja, justo adi nagusia, 6. korrika, Tuteratik Gasteizera. Leloa zen ongi etorri euskaraz bizi nahi dugunon herrira. Ongi etorri lagun eta egia betagarri.
Kaixo Mai! Jo, ez logo... Bai, badirudi herriko auzuko komertzianteena. Bai. Jode, eskau ere tipikoa. Amerikan. Euskal Herrian korrika. Hemen jendeak argi dauka, Top. Mai, non jartzen duzuzuk? Imo, Arrol, non jartzen duzue zuek? Haupa betagarri dio nahi nau. Tan. Nik edo oso ona edo top. Bai, nire nagor zalantzan. Ba, eske iruditzen zait oso onakoa baino bea. Bai, Korrika karriketan doa, euskaraz, Top dio Jerrek. Ni neuk top, eta honena gozategina. Bai, gozategina dago ultratop. Bai, begira, Lourdes Arretxek dio oso ona. Ikerrek dio ultratop, pues ya está. ba, top. Nik Top. ultratop nire ustez ez. Top. Kantatu dezagun. Vale, urrengoa. 2011an, 17. korrika Trebiñutik Donostira, leloak zioen maitatu ikasi ari euskalakari. Badakizu norena izan zen? Bai, baina ez gogoratzen izena. Baten bat xatean badaki nork idatzi zuen maitatu ikasi ari euskalakari leloa duena? Pauso, na. TikToken asmatu du Ikerrek, Gose, Gose, pauso, hori da. euskalakari. Jarriko ditut. Joe, hau ere da nostalgia, niretzako. Gogoratzen ez nire herriko plazan, osea, altauzetatik abesti hau entzuten, osea, dakat como momentu hori gogoratzen ezela, ezakit? Zorroztuak ginen, argi ginen, trago ginen. Denok esaten dugu temazoa, niretzat hau da Bai. ultratop. Eske dauka dena. Bai. Dauka. Ita ginen, dikatu ginen, naetero gehi. Eta horregatik ez diate eskatuko niri abestea. Korrikako. Pauso. Bueno, baina agian jodezakezu flauta. Nik arpa joko dut furgonetatik. Bueno, egia da hau izan zela temazoa, eta hau gainditzea oso zaila izan zen. Bideo batez, testua idatzi zuten Kike Amonarriz eta Iaski Serranok, eta bai? omendua izan zen Euskaltzaindia. Eta aurrekoan, ongi etorri lagun betagarriren horretan Pirritx Porrotx eta Marimototxek egin zuten. Bale, ba egingo dugu aurrera 2013 urtera, 18. korrika, Andoaindik Baionara, eman euskara elkarri izena zuena, omenduak euskaraz ikasten ari direnak izan ziren, testua Amets Arzaiusek idatzi zuen, eta bestia Bagoaz izena zuen, Esne Beltzarena. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara eginako askatasunaren aldeko itxaron. Everybody!
Ba, oso esne beltza, Top. Herritik mundura, elkarri. Niretzat, hau da, Iraioizek, uste dut horrela, ez dakit ongi esan dudan, dio ultratop mesedez. Niretzat agian ultratop ez, Niretzako ez da ultratop, Niretzat da top. Nik edo oso ona edo top. Korrika. Lourdesek dio oso ona eta Maik top. Everybody top. Dio imok YouTubeen. Top orduan esaten du. Eske, iruditzen zait baita ere, dala esne beltzan beste kanta bat bezala. Bai. Literal. Guai dago baino korrikantzat. Naia, ez dugu jarri orain zirkorrika, baina gutxi jaratuko da, adibidez. Urrengoan. Vale, pues jarriko dugu top. Venga, Nik vale. uste dut denok ados. Orduan, urrengoa. A ber. Andoain hasi Baionan bukatu, pues aurten, osea, 2015 19. korrika, leloa zen Euska Ahaldun, denok korrikara zen izena abestiarena, eta nondikan nora Urepeletik Bilbora. Eta abestiak hauzi, esaten zuen. Euskarara kanporata denok korrikara. Ona oso ona dio Ikerrek, honekin. Euskara lauda esan Urepele herria. Handikan baitu korrika kasihera berria. Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Urepeletik Bilbora. Bilbora ultratop beharra da. Bai, ezakite. Hori jartzen du. Oso ona dio Lourdesek. A ber, guai dago baino. Gozategina dago ultratop. Gero egingo dugu errepaso. Zirkorrika oier oraindik ez. Niretzat honek oso ona askoz jota, Ja, niretzako ere, bai, Nik Maik oso ona dio. jarriko nuke, baino hemen jendea. Ona, bai, baina ona, imok top. Maik ona, abestia oso ona, baina estribilloa ultratop. Dio Anerrek. Nire osaba da Gozategi, oie, eramazutela lekukoa. Nola ditzen zara game zazpi? Bortxek dio me. Unas deitzen da Gozategi bere osaba dena. Bueno, osabak izango dira ez, Gozategi guztiak. Claro. Estribilloa pegatzen da, egia da, eta horregatik nik jarriko nuke oso onan. Nik ere bai. Baino egia da oso ona asko jota, Bai, izaten oso generosoak. De hecho, izan gara nahiko generosoak gugandik gertuago daudenekin. Bai, egia da, ez gara joietan bizi. Hombre, imaginatu, gonek jarri dio ultratop. Bera sortu zuten abestiari. Asier Zekigu teoria bat da. Asier Gozategi nire osaba. Pues oie, ze sorta izan zuten lekuko aramateko aukera izan zutela, sakanan gainera. Oie, ze guai. Lehenengoa, gero gengo dugu errepasoa, bale? Horrela, TikToken sartzen ari zaretenak, geroz eta gehiago zaretela, ja 51. Epa, baina hori nolatan. YouTubeen 4,
Twitchen... Eta Twitchen 4. Bueno, bagoaz. Korrika bezala, bagoaz aurrera. Bale, orain, 20. korrika, askok eskatzen ari zaretena, eta hainbatek sortu zuten, tartean, Izarok, Kiurgi, ezakin nola duena bizena, baina askorentzat garai horretan Crasha izan zena, Willis Drummond taldeko abeslaria, gero Afu taldeko Oiana Fernandez, Paraina Indarra, así que hau izan zen, Otxandiotik Iruñera, bat zuk leloarekin, Zirkorrika! Eske hau da... Imok dio, ultratop, mesedez, temazo bat da. Ultratop dio Lourdes Arret. Supertop. Supertop ez dago. Ultratop. Ultratop plus. Gora Euskal Herria eta gora korrika, hori da, Maili, gora. Anerrek dio, Zirkorrika ultratop, baina nahiko sobrevaloratua. Ikerrek dio un popular opinion, Zirkorrika ez da ultratop. Ilusionista. Hau da Paraina Indarra, Oiana. Niretzak hau da ultratope. Alik dio, vaya mierda. Uste dute errepikatzen ari zarela gehiagi. Agian, horrela raiatzea hori bai dela, kagan mierda. Zepena azken zuzenekoa dela korrikakoa ez, bihar egongo da, gara, imo 11 edo 11:30 aurrera. YouTubeen eta TikToken nire kontuarekin, bueno, TikTokeko asmatu dut, eta Twitchen ekin eta Enekorekin. Hori da. 11:00 aurrera, goiz? Bai, 11:30, bai, ze berez 12 heltzen da. Baina denok dakigu... Beti beran. Zio, ilusionistak. Eta hau da Izaro, ez? Ez, hau ez da Izaro. Badirudi baiet. Bueno, argi dago, ultratop. Eta ni, begira, ni izango nintzateke, ni hemengo bideoklipa ez zitzean bat ere gustatu. Zirkorrikarena? Bai, oso ongi imo, espero zaitugu. Ba hori, bai, ez zitzean gustatu. Horentxortaren naiz gogoratzen. Zen, telekin eta horrela, osea, rollo un poco zirko, baina etxeko, zirko gaztetxero. Bueno, orduan. Bai, baina, bueno, bagoaz aurrera, eta 2019an, hau ezen, hau 97koa da, baina 2019an, Garesetik Gasteizera, klika egin genuen, klika korrika Mademoiselle, Crash Maxima, oza, bide batez Crash Maxima, Fermin Muguruza eta La Furia onena! A ber. Hau. Hau ere ultratop. Top. Klika ultratop. Top. Osea, honen arabera, hau minimo. Ui. Korrika! Ultratop diote Twitchen. Ultratope? Nik top-topen... Zarrak dio, korrikak ere zerkei bakarra dauka, gora egan, lorelole, osea, zirakoa. Ez que zaitateratzen.
Oso ona, dio Iraioz. Klika, korrika. Klika. Bai, nik igual ere bai oso ona, Bai! A ber, egingo ditugu inkestak. A ber, TikToken jarri. Ez que TikToken jarri daitezke. Bai. A ber. Encuesta, ojo! A ber, baina zergatik ez dituzten. A ver. Encuesta y votar con regalo. Bai, baina. Vale. Encuesta, entendido. A ver, estándar. Jarriko ditut 3 minutu, crear nueva encuesta. Zenbat garrena da, 22. Korrika, klika. Jarriko ditut super top. Ui. Ni Iraiarekin ados, Aldiazu esan, ezin dudala top. Oso du berak. Oso ona, me. Me eta puf. Bueno, puf ez dut jarriko, ze ez da puf, hau. Orain banoa youtubera, eta, itxoin, empezar, venga. Baduzue hor, bozkatu. Batzuk lehenengoa. 22. Bai, 22. Barkatu, hau da 21. A ver. Iniciar encuesta. Clica. Super top. Top. Ona. Ba, TikToken ez da agertzen, ez? Bai, encuesta en formato texto. Bai, badago jendea, 10 bozka, ja, Maika. Eta Twitchen banoa. Bueno, ala ere nik ez dut bozkatuko. Bozkatu. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara eginako. Vale, ja leku guztietan. A ver, TikToken 12 bozkarekin, super top, 4 bozka, oso ona 5 bozka. Zer zurra, YouTubeen, erdizka, super top eta oso ona. YouTubeen beti gertatzen da berdina. Jarriko dut berriz. Nik Twitchen bozkatu dut oso ona eta ez dut kontatu. Jartzen dut top. Bai, kontatu dizu behitu. Bale. Oaintxe. Bai, niri ere atzo zer. Niri ez zaita agertzen bozkalketa ere ez. Goian ez zaizu agertzen. Ez dakit. Nire agertzen. Joe, pues ze movida. Bueno, baina jendeak bozkatu baldin badu. Bai. Bidal lasai. Bai, goian. Klika ultra top denetik oberena. Pues momentuz oso ona jartzen du, Haupa goi. Oso ona. Bai. Non zegoen? Agian laguntzeko besteak? Justu zure argazkiaren azpian dago libretitatxo batekin. Hortxe. Pues hori, libretikan. Bueno, YouTubeen super topek irabazten du, 2 bozkarekin. Enago ados, baina bale. Twitchen badugu, top. A ver. Venga, ja bukatu dira. Baditugu. Super topek dauzka guztira 2 eta 4, 6 bozka. Bale.
Top-topek ditu 2 bozka, 3 bozka, 3 bozka. Osea, momentuz, super top. Bai. Oso onak ditu 7 eta bat 8 eta bat 9. Hau da, oso ona. Oso onak irabazi du. Hau da, klika badoa oso onara. Hori da. Bai, baina korrika egiteko. Bueno, herriak, kuadrillak erabaki du. Vale, orain baiz, 22. korrika niri abesti honek hasiera batean ez zitzaidan gustatu, hau izan zen post-pandemia, 2022. Urtean, atzeratu zela urte bete, Amurriotik Donostira, leloa zen hitzekin, Nerea Urbizu izan zen zuzendari artistikoa eta egilea Sustraiko Linaren hitzak. Ahotsak Ane Garzia, Anari eta Nerea Urbizu. Hemendikan besarka handi bat eta musu asko Nerea Urbizuri, izan zela nire lankidea eta ultratop. Eta horrela zioen, nik esan behar dut abestia honek unkitzen hauela pilo bat. Osea, iristen zait barruraino. Guztiz me! Iz, berdin, hitzekin entzuten duan bakoitzean malkotan. Top, diote. Ose, polita da, baino... Ona. Guztiz me. A ber, guztiz me edo ona. Eske da estribilloa. Ari zait jartzen txitxipurdi. Baino gauza da zuk hau 10 urte barru, Bai, nik bai. osea zuk bai, baino orokorrean jendeak ez da KORR-ik bat bezala. Karo, baina klika baino okerragoa da. Karo, hau, Eski polita da, baino korrika baterako, no sé. bai, baina da pandemia ostekoa. Pandemia osteko vibesak ziren como benga guazen. Eta egia da Claro. dela abesti bat bultzatzen duela. Ez hainbeste lekukoa daraman horretan pentsatzen, baizik eta bultzatzen duen horretan, ez? Ja. Hor, Bai, Pirineoetan, portuan dagoenean, hor, venga, eta batzen zaio beste bat. Honetik ez da igotzen, klika gora, niretzat edo me edo ona. Bueno, hobe top, jartzen du ultra top, eta gero jartzen imok, eta gero, bueno, hobe top. Niretzat da top. Baina, txatean jarrita eta ikpatzen duzun arekin egon daiteke oso onan edo onan. Baina eske da 14. korrika bezain txarra, osea bezain txarra ez, bezain... Jo, eski ez zaila da nire rankinak egitea. Eske, ojo, jartzeko kontestuan oso onan jarri ditugu hauek. Hau, eganena. Ez dago klikaren nibelean nipa, eske klika egon behar du top. Ez, klika oso ondo dago hor. A ber, hau da, 3. korrikarena, gero, 19. da... Non dago? Ez dut topatzen. 19. jarri dugu hau. Hau da, polita entzuteko baina ez zaitu korrikara bultzatzen. Hitzekin oso ona da, baina klika igo behar da. Ez, klika hor ondo dago. Hitzekin oso ona da, baina klika igo behar da.
Eider Ruiz Diazek dio hitzekin ultratop. Pues uzten dugu oso onan. Osea, da honen iguala. Bai. Osea, barkatu. A ber, arrazoia daukazu, dala pixkat post-pandemiaren sentimendu hori, ez? Bai. Baina nik hor utziko nuke. Sentitzen dut. Egingo dugu beste bozkaketa bat, venga, beste bozkaketa bat. Zein da, hitzekin. Tier lista hau publikoa da? Bai, osea, jendeak ere jarri, osea, gero publiko egiten dugu. Bai, jendeak egin dezala bere etxean eta bidaltzea kaptura. Ah, pues bai, ideia ona da. Abildua Igon edo eta Arkakuso. A ber, hitzekin, super top. Top. Oso ona. Ona. Zirkorrika jarri dugu ultratop, ezta? Bai, zirkorrika dago ultratop. Jendea galdetu dulako, Bai. Venga, hortxe duzue, berria. Imok dio, ez du zer ikusi handirik, baina gaur batzuk ordu aldaketa korrikan bizitu behar dute. Egia da, gaur dagoela ordu aldaketa. Karo, eske orduan, korrikak dauka ordu bete bera. Gutxiago, orduan agian ordu batetan heltzen da eta ez 12. Baina klika da bi hoiek baino asko zobeagoa. Klika hain nitxo da lo más. Baina zer dakazue klikarekin? Nire gustatzen zait pilo bat. Imo, eskerrik asko, gogorarazteagatik datu hori. Ostras, klikarena ez du da. A ber, iniciar encuesta. Hitzekin. Ke guai, TikToken jende pila dago, parte Bai, ke guai, oso ona, ongetorri, eta jarraitu gaitzazu, Biak gaudela TikToken. Esaten ditaratzek, Igone txotxo, klika gora. Niretzat zirkorrika eta klika korrikaren kanta honenak dira. 12 eta 22 baino asko zobeagoa. Horregatik bakoitzak egin zuen tier lista eta bidali kapturak, eta jarriko ditugu. Hori da, eta komentatuko ditugu bideo reakzioekin. Gora klika, bueno. Eske izan zen lehen abestia korrikarena, hainbeste estilo nazten orduan izan zen bombazo. Jarri du aroitak. Nik uste dut ere... hitzekin. Ari naiz inkestak egiten, Bai. Ni bitartean irakurtzen, a ber. Hala, Twitchen ere baduzue. Venga. Bueno, hemen daude banatuagoak, Badaude bi jarri diotenak me. Ez dut ulertzen. Jarriko dut abestia, gogoratzeke. Hitzekin. Imok esate izu YouTubetik Iruñe korrika maitzean bideo bat egin behar dezu erorketak guztiak ikusten aurtengo ediziokoak. Imo. Dilema morales. Bai, justo horrekin dauzkat iritzi kontra jarriak. Uste dut badaudela sortzaileak hori egiten ari direnak, eskertzen dizut eskatzagatik niri, baina badut gai horrekin ezain beste orokorrean niri lehenengoa naiz grazia egiten diotenak, baina ez nago ados petodunen eta kazetarien, hau da, bertan lanean dauden hoien erorketak partekatzarekin eta kasu honetan komentatzarekin. Bueno, Twitchen badugu oso ona eta ona bana, TikToken, osea, YouTubeen top, eta TikToken badugu berdinketa oso ona eta onarekin. Orduan egingo dugu kontaketa orokorra. Super top badu bakarra. Orduan super top ezer.
Top dauka TikToken bi, eta beste bi YouTubeen. Orduan, top lau. Oso onak TikToken ditu 3, eta bat Twitchen 4. Osea, daukagu top eta oso ona, eta onak dauka ere 4. Daukagu triple empate. Erabat ados erorketen historiarekin. Mil eskeriz. Zein dago super top? Aroita, gero egingo dugu errepaso, bale? Zer egingo dugu? Pues erdikoa, ez? Bai. Oso ona. Top oso ona eta ona? Ez? Bai. Erdikoa. Vale. Ez dago ados. Klika igo mese. Jendean agarretzari da. Egin beste bat 3 hoiekin. Venga, egingo dut beste inkesta bat 3 hoiekin. Venga. Klika osea, hitzekin definitiboa. Zen, top, oso ona, eta ona, Baina, ez? hori igual hobeto inkesta bukatu, osea, tier lista bukatuta gero, ez? Ez, Mugitzeko. guazen egitera Vale. hitzekin definitiboa momentuz. Venga. Baina leheno atera da oso ona rotundo, eh? Bueno, Ez hitzekin markatu, hitzekin. Hitzekin. Pentsatzen un klika. Ez. Top, oso ona, eta ona. Eta Twitchen, osea, badakit zer erantzuko duten, pero bueno. Klika osea, hitzekin. Begira, hau, ez dakit nork galdetzen zuen, hau da lehenengo korrikaren abestia. Anerrek dio, gora klika bihotzean. Ba, orduan klika igo beharko litzateke. Non dago korrika 20? Korrika 20 dago super top dela zer korrika. Ez dakit ikusten dituzen momentuz ditugunak. Zirkorrika ultra top jarri dugu. Hori da. Bueno, YouTubeen ez dago bozkarik. Imok ez zu erantzuten. Imon azkatu da, ja. Bai, ez. Lehenengoa jarri dugu... Me. Puf. Men jarri dugu? Bai, zezen lehenengoa etzuelako referentziarik eta... Bai. Puf, dira oso puf. Ikusiko duzue orain errepaso egiterakoan. Vale, venga, kaixo Eva Maria. Egingo dugu 15 segunduko atzera kontua. Eta tengo ditut inkestak. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bukatu da! Zeta da! Vale, imok bozkatu du. Bai. Orduan, daukagu top, YouTubeen bozka bat, eta TikToken 3 bozka, osea, 4 bozka, errepikatzen du. Oso onak dauka, bozka bat Twitchen, bozka bat, nola da? TikToken. Bai. Vale. Eta, osea, bi, ezer, onak dauka 6 bozka TikToken eta bozka bat Twitchen. Orduan, ona. Ez nago ados, baina, bueno, eta hau da adibidez, laugarren korrikakoa dela puf.
Puf da Arroherri. Arroherri da hurrengoa 2024ean Irundik Baionara Arroherri zen leloa Maite Arroita Jauregik egin zuen, hau da Mursegok, eta honela zion. Ostras, Arroherri directo, puf. Puf, baina guztiz. Es que da terrible. Edo puf edo me. Bai. Belarriak arrankatzeko modukoa. Marrazki bizidunetako intro bat. Bueno, orduan puf, ez? Maik dio me. Nire naiz gehiago me, baina puf kristona. En plan ETB iru, osea, katea izteko modukoa. Bidatez hemendikan ETB iru ez itxi ETB bi. Begira, gainera da bi, moztu. Bi, moztu. Iru, ue. Baina eske, marrazki bizunen intro obegok daudea bestia baino, Bai, literal. Puf totala. Puf utziko. Eta, bueno, ez dit aukera ematen... Bai, uzten dit, begira. Igotzeko... A ber... Bai, aurtengoa, eski bestela. Eta, bueno... Dorremiren magia introa 1000 vuelta ematen dizkio Arroherri, literal. A ber, egia da. Lau baino bea dela. Laugarrena baino bea dela. Bai, baina... Bueno, utziko dugu horrela. Egingo dugu azkenekoa. Uste dut inork ez duela ezagutzen azkenekoa. 24. korrika 2026koa Atarratzetik Bilbora Euskara gara daleloa eta abestia Xiberutikan Mendebaldera. Ez zugeren egingo dut karaoke. Kanta letan gara euskara beretz bagara Maixusta Ramonene. Maitasun eskutiz baten bide luzea Xiberutikan Mendebaldera Jonkeraren fandango berri bat bezala Iraila berri baten bila Rika! Pues begira, kontatu behar dizuet. Sentimendu ezberdinak. Begira, niri hasieran ez zitzaidan, osea, gustatzen zait zetak, asko gustatzen zait zetak eta zetaken abesti bat bezala, gustoko dut, egia da, nik espero nuela agian mugituagoa izatea, baina egia da, korrika hasi zenetik, eta korrika hurbildu ahala, geroz eta gehiago gustatzen ari zait. Osea, eta iristen da inkluso unkitzera rollo korrika, osea, jendea entzuten denean, ja, kanpotikan utzita orain ikusi du, badakigula nortzuk diren hor jende horren ahotsa. Ez dakit ikusi duzuen, naizen elkarteko
kideekin batera egin dutez, nolabait ere elkarte horrek egiten duen lana goraipatzeko moduan, eta ikusgarritasuna emateko, orduan? Neri gertatzen zait abesti honekin esnebeltzanakin gertatzen berdina. Dala, como esnebeltzaren beste abesti bat bezala. Pues hau da zetaken beste abesti bat bezala. Eta nire pila gustatzen zait zetak, Eta abestia gustatzen zait. Baino enuke jakingo ze rankinean jarri, ze gustatzen, ez dakitan, gustatzen zaitelako zetak edo dan korrikako abesti bezala gustatzen zaite. Ez dakit. Nik, niretzat orain, esango nuke, orain egingo dudan bozka ez dela zetak gustoko dudalako. Zelen abestiak ez zitzaidan, ez zitzaidan hainbeste gustatzen zetakeko beste abesti batzuk bezala. Eta hau izan da, zenbat eta gehiago entzun, batzutan egiten duzu ze kerraiada ez, en plan, abestiarekin, adibidez, esnebeltzakoarekin zen, como, venga, ja. Eta hau da, como, jasotzen zaituela, eta iruditzen zait, hitzekin ere gertatzen dela berdina, jasotzen zaituela, en plan, hola, eta egiten dizu, venga, txiki, como, venga, Nire iritziz ez, nei zer gara euskara ez bagara, puf, oio ipurdia, literal. Beitu bat, jarri du aroitak, nei etzait, nire adibidez etzait bat ere gustatzen zetak, baina abestia oso da eta top merezi du. Uf, amor-odio, aratz, bai, konklusioa da neri gustatzen zaitela, jarriko nuke agian top. Ados gara? Euskara gara bezala ados gira? Top. Ni top-topekin iruditzen zait ona. Bai, edo jarriko zenuke ultra topzuk. Nik igual top, Nik top. Ados. Aner dago, ni kanpaina egiten jarraitzen, nire ustez oso ona da eta klika gora. Aner. Klikak oraindik mina ematen dit. Ja, eske nik uste dut. Venga, bai, igo klika. Ez zait bat ere kostatu. Vale, orduan. Manifa klika gora. Vale. Baina top-topetik ez pasa, Ez, hortikan ez. Hor bai. Bueno, orduan, ekipo. Egingo dugu repasito, vale? Bai. Prest zaudete, a ber, txatean. Prest zaudete Maigi Lourdes eta TikTokeko kuadrilla. Oie, garela pilo bat, bide batez. Zuzeneko hau luzatu zaigu asko igone, mila esker, geratzagatik benetan. Ez da ezer. Orduan. Gero pribatutik eskatuko izu. Venga. Izu maiteko. Faktura. Orduan, ekipazo. Ego dugu errepasito. ¿Vale? A ber. Errepasotxoa. Joango naiz abestiak jartzen eta zuk ea posible gutxi gora bera ikusten duzu, ez? Falta dira, puf. Bai, baina TikToken ia denak ikuste ditut. Vale, hortxe ikusten dira esango nuke guztiak, ez? Gutxi gora bera. TikTok pinzatu zaigu. Ez! Gafatu indet. TikTok esaten du, detektatu dugu, ez duzula ezer egin. Jo, como que no, sinago hemen inkestak egiten. Jesus. TikTok, utzi korrika komentatzen. Bueno, venga, bagoaz lehenengo korrikarekin. Lehenengo korrika jarri dugula men. Ta lehenengo korrika dau. Wow.
Aztutan eukan. Ala, bide bat ez itxoin. Norbaitek bidali digu opari bat. Bizkargik, mil esker, la rosa hoien gatik. Lehenengo aldia da, ni hau jasotzen nuela. Así que mil esker. Kontestu historiakoarekin batuala baino ene. Bai, horregatik jarri dugu me. Eta ez daukalako erreferentziarik. Hori. Vale, bigarrena onan jarri dugu, logoa ez, logoa horriblea. Egia da, a ber, arkakuso. Bigarrena da, hau. Naia bestia beldurro bateit, cantos gregorianos. Literal. Hombre, eski izan liteke puf edo Elizara goaz. Orduan, aurretik ona, pues hobetu dela uste dugu. Bastante gainera, bai. Eta badu como korrika egiteko. Eta estribilla ere da. Korrika! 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 Nola? Korrika! Bega, bagoaz hirugarrenarekin. Jarri dugula oso ona. Hemen TikTokeko txatean gustatzen zitzaion norbaiti egan. Sultanek dio arro herri ultratop ez izan txoriburu. Korrika, egan ikonik. Jo, eski hau. Korrika. Eta hemen zen. Hau. Etxoin. Lorel. Ikonik total da, bai. Bai, ikonik. Venga, laugarrena jarri dugula, puf total. Lehenengo baldin bazen kantos gregorianos, presta zaitezte. Eseri. Bai, korrika herriko jaietako mitiko abestia. Ongi gabon gau bateako. Baino barkatu ni hau, esnatzen naiz, tentzute eta hau gauian. Orduan bai etetela korrika. Nadia, baina mezara joango gara edo zer beldurra, literal. Aroita, mil esker la rosa bien gatik. Mesedez, jarri urrengoa. Lurdesek esaten dit pinganillotik, mesedez bakarrik zalantzak ez, korrika guztiak. Guk bosgarrena hemen zalantza genuen. Ze, aurtengo droneko irudiekin, osea, momentu epikoak. Galdera bat, hau nonbaiten berriro ikusi ahalko dugu. Bai, Erlantxu, YouTubeen ikusgai izango duzu YouTubeen, eta sare sozial guztietan, berdin naiz, arkakuso erdiko aga hori gabe, arkuso, bezala, baina naiz arkakuso, mesedez. Arkakuso. Hola, nire izena bezala. Bixer negare ingo dut korrikaren amaierakin. Bueno, joateko baldin bazara disfrutatu. Ez da ezer Erlantzu. Bueno, hau zer diozue. Guk jarri dugu onan. Epizitate batik. Euskal Herrikoa zara, bai, Iruña herrikoa naiz.
ona imak dio. Eske aurrekoarekin konparatuta bai. Bai. Eta jartzen diozu dron irudiak hor, Bai, unkigarria. en plan, gaueko ordu txikietan, Nafar Pirinioan. Ona folklore gorena. Ere, Slide, nola duzu izena? Zuere Iruñerrikoa? Idoia, gaupa! Eta gainera, instrumental goxoa, oh my god. Imagen de ahí amo. Bueno, a ver, urrengoa, 6garrena. Puf, totala, osea, kantos gregorianos mezara esango diguzue. Honek kriston beldurra ematen du, Hau ere bai, gaueko 3etan nau entzun eta nik korrika. Laino guztien azpitik, ia ez dakigu noiztik, gure hizkuntza aurrera doa. Eske korrena da hauek badukatela erreferentzialenago. Eski nik uste dut badaudela bi momentu, hau da bat eta beste 19. korrikan nik uste dut aekak ez zuela aurrekontu handirik eta eskatu eta izan ziren bertako langileak egin zutenak ezakit ordaintzen duten, artistei. Pixka bat Baina- suposatzen dut baietz, pero... Baina egin ditzakezu gauza guaiak presupuesto gutxirekin ere bai? Bai. Ez? Bueno, igual ez dakit. Hau, hileta bat dirudi, ze musika intxarra. Bueno, bagoa 7garrenera onan jarri dugula. 7garrena egin zuela... A ber... Irigoyen anaiak eta Mikel Erramuspe. Hau nun jarri dugu? Ona, Vale, bai. bai, nik uste dut ongi dagoela. Osea, dago ona basu batean. Venga, 8garrena, hau, topean jarri dugu. Mega mitikoa. Ai, de korrika! Ai, de korrika! Ai, de korrika! Kaixo, Adriana! Top. Bai. 9garrena, ultra topean jarri dugu. Eta da, mega mitikoa! Bega, nahi zaituzet, txatean zaudeten guztiei, TikToken, Twitchen, YouTubeen, denak kantatzen! Zuen etxean. Era jalgia di euskaraz, bizi ganoraz. Te izan gaitezke. Ni nago 10garrenaren zain. Zergatikot, ipurtzulotik. Jarrik batzuk, bai, egilaz, lasai. Guazen korrika, naukera jalgia di euskara, laga erdaraz, bizi ganoraz. Bueno, eta 10garrena ere topean, osea, ultra topean, igon ere gogokoena. Ba, txikian nintzeneko abestiak, mitikisimo, merezita postua. Honekin ere, denak dena ematera. Igone zerbait esateko. Gure gurasuek. Pirulau, Ze kasualidadea, ja. 8-9 Euskal Herria korrika, Pirulau, 5-6. Gozategik ez du faiatzen ez. Ez. Arantzazu izan da leku gotor. Eta hitzez. Eske, honetan nik nituen
6 urte. Osea, 6 urte betetzeko. Nik ez dakit. Zupero minus bederatzi jabete. Ni uste da, egun horietan... Enkargatua izan zinela. Bai, nire ustez bai. Bueno, eta urrengo urtean hau izan genuen. Bat, 11. Jose Ripiau. Me jarri dugu. Ni nau itxoiten ami boieron. Euskalakari. Ima, zuk bai jakin. Hau da horrela. Como, nondikan, etortzen dira soinuak? Ah, como reggae moment. Hartu dezakegu hor, en plan, rastak jarri. Lier, jarriko dugu, 11. goaz. Bueno, hau, me. Eta, urrengoan doa, bat, ere, ultratopean jarri dugula. Ea nork ezagutzen duen. Rika badator! Joe, bai. Ei! Badator! Rika herri bat, mugimenduan. Badator bat! Ultratop. Konsigma. Mundu guztia gora klika. Posible baldin baduzue bideoklipa ikusi. Big Beñatena. Nei, hau pixkat flop iruditzen zait. Du, baina 2001koa dela, Eta bideoklipa da bideoklipazo. Bueno, bagoaz. 13. Gero bat gaurdanik, Mikel Laboa eta Ruper Ordorika. Guk jarri dugula me. Etxoin, hasiko direla. I, O, U. Lotara berriz. Bueno, behintzat, ikasi genituen bokalak. Zoragarria, baina korrikarako lolo, bai. Hau zen Mikel Laboarena? Bai, Mikel Laboa eta Ruper Ordorika. Osea, eske letra da polita, baina korrikarako nomiziela. Eta logoak ere ez du laguntzen. Dela, badiru del alderdi politiko batena. Hau entzutean korri egiteko gogoa jartzen zait, baina ez entzuteko. Venga, 14. Ni ere bai, Afrika Bibang. Ai, pizatu zait. A ver. Bueno, arazotxoak. Azarotxoak. Reproduktorearekin, Begira, orain. Banoa, banoa. Hau berena dio Erlantxuk. A ber, pizten den, berriz. Bakizue, Arkakusoren zuzeneko bat, matxura teknikorik jabe ezago. Zeinetan goaz, Afrika Bioban, 14. Niri hasiera gustatzen zait. Oraingoa, Guazen aurrera, guazen korrika datorrela. Zera como motivazioa. Hau onan jarri dugu. Hitzekin batera, nik uste dut hitzekin dagoela hobeto.
Nire gehiago gustatzen zait hitzekin klika baino. Vale, 15garrena, heldu. Niko etxart eta eldrogaz. Niri hau onan ongi, baina niretzat da hitzekin baina baxoago. Saiatu zen, bai, Ungu jarri dugu? ona. Niretzat da me. Eske, hasieran promete, baino gero, Bai. Esti, mila esker partekatzagatik zuzenekoa. Zenbat garrena da, 15garrena 2007koa. Eske niretzat hau da me. ja, igual, jaisten dugu. Bai. Txatean, zer diozue? Niretzat hau da me. Bai, jeitzi eta igo klika. Me, vale. Bueno, ea zenbatek ezagutzen duzuen urrengoa, 16garren korrika, ongi etorri lagun. Hau top jarri dugu. Eske, hau top da. Eske betagarri top. Bai. Uf, eskerrak, nibela igotzen ja. Ima dago sos. Pero izenak esaten duen bezala, sos. Buf, temazo. Odola berotzeit, 110. Pam, para pam. Pam, para pam. Pam, para pam. Pam. Eta bagoaz, hemen izek ezakin dorki esan du, uste dut Imak edo izek esan du almega boieron Euskalak ari izango gara pausoz. Hau super topean, ez ultra topean jarri dugu. Ultra mega top. Claro que si guapi, venga, isildu zaitez. Temazo. Tuak nien. Riginen. Koroa la masura. Venga, zuen etxean, den ematen, jantziko ditut. Irautzaile ginen. Hau da, korrika egiteko aproposena, bai, totalmente. Ez ginen, lakarizanko gara, pausoz. Oberena lesbianismo. Boiera da bide bakarra. Bale, bagoaz 18garrenera ere talde ezagun batek egina. Niretzat hau pixkat saturatzen bukatu zian abestia honek. Esne beltzaren bagoaz, topean jarri dugu. Gozatu, zeia bukatzen ari gara, 18garren korrikagan gaudela. Adriana, egingo dugu zuzenekoa. YouTubeen, Twitchen eta agian TikToken ere 11:30 aurrera. Hau, igo ebai, niri piloa gustatzen zait. Nik uste dut topean ongi dagoela. Bai,
Como? Aldapa goratako ideala. Motibatzeko, claro. Korrika! Bueno, bagoaz korrika eta bagoaz 19garrenera. Euskara da kanporata denok Korrikara. Hau jarri dugu oso onan. Euskara lauda Da eza, herriak. Handikan baitu korrika kasihera berria. Ondo dago aldapa maiak berako. Begira, honek ere biltzen zaitu pixka bat eta egiten dizu haupatu. Hau izan zen estrategia jakiteko nondikan nora joaten zen korrika hori. Ietan, hartu gaitu zen. Eta gure mintza eraz denok arroka Eta ja pasako gara 20garrenera. Zirkorrika. Hombre... Zaren malabaristak. Hau ultratop jarri dugu, ezta? Bai. Ah, vale. Bai, ultratop hemen dago. Kaixo neska pinpilina. Bat. Urteko ekilibristak, begirezle optimistak. Bueno, aroita, berez, korrikako abesti guztiak bezala. Baina nahiko desberdina da, orain arte entzun dugune abestitotik nahiko desberdina zirkorrikana esan nahi dut. Bai. Nere ustez. Eta niri artista ezberdinek parte hartzea hori da niri gehien gustatzen zaidana. Hitzekin maite dunak zirkorrika pixkat baina opa. Eta... Trapezeripean ilusionistak. Bueno, eta bagoaz aurrera, klika, korrika, igoneren gogokoena. Eta aroarena ere. Gezu izmangotzen ondala. Jarriko dut Laforiaren zatea. Klika. Gure borrokatiko jarritzeko auskoa Bizarrituko duen matxapestu dadila Herri feminista taskearen aldekita Lekukoan eskatzari emango dioten Amameka osatzatu dezatela ozen Atezta sentintzeko Eta, bagoaz, hitzekin. 22garrena. Onan jarri dugu. Nik uste dut hau dela oso ona, A ber, klika igo badegu, hitzekin ere igo. Venga. Ados niz. Pospandemiaren nostalgia gatik. Bai. Osa, nostalgia ez da hitza. Pospandemiaren sentimenduagatik. Ez. Libre. A ber, ez pasatu, Aner. Edo Aner, ezakit, nola dena, Aner, edo Aner. Sustraideren prosa gutxietxia, bai. Zientitu pentsen egin. Hau egiro egin, korrika zurekin.
Zenba jende dago, ez? 10 erdiak dira. Bai. 20 pertsona hemen. Zurekin. Bueno, bagoaz aurrera, eta... Hainbeste inkesta eta azkenen ezertarako, ez? Arro herri. Ara, berriz. Aquí... Join, ai. Ui? Ah. Ez. Ya está. Ai, hau da marrazki bizidunen. Bai, introa. Puf. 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 Hain topak entzun eta gero kakota hau jartzea kartzelara joateko modukoa da. Pixka bat bai. Horregatik jarriko gara aurten entzun ez dugun batetara. Rika. Sugeren zara Santagrazitikan zarrakatzen lura. Eta errigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten Iruñe, azken zein da zure kaletan. logorik gustokona? Logorik gustokoena? Uf. Korrikarako, ez? Bai. 10. Sin dudarik gabe. 10 dauka pak. 10 eta 12. 10 oso polita da, eta Bai. gainera bestia ultra top. Korrika! Ultra. Menetan iruditzen zaizue hau klikaren mailakoa. Ja, eske egia da, klika igo baldin badugu nik uste dut hau joan behar dela ultra topera, Venga, vale. Hau da berreskurapenetan irakasleok egiten dugun bezala, venga, a ber. Bueno, saiatu da. Ez, kontrakoa, errigora Gaza gaztetxak, aika urrego belanaldiak Ipar eta Ego Erramun eta Maizuz. Bai. Pues super topen, utziko dugu. Vale. Eta badago bonus track bat. Ze, claro, badago hor bat ez dena korrikako ofiziala. Baina askorentzat gure bihotzean agian da korrikako abesti gogokoena. Eta da... Guazen denok korrika! Txis! Bi! Bat! Guazen! Korrika! Odei, bai, abestiak! Sakrilegio ez izatea ofiziala, gure altxorrak. Bueno, korrika txikien abesti ofiziala, ez? Anerrorendik dago pixka bat minduta, klikaren kontuagatik. Nerrek gaur ez du lorik egin. Bueno, igo dugula! Baina beak esaten du ultra topa igo bar dela, baina ez gaude, nien hau ados. Ni ez da, osea... Bi klika hobena... Jo... Eta bueno... Ekipazo abesti honekin ja... Amaiera emango diogu zuzenekoari. Twitchen, YouTubeen, TikToken... Placer bat izan da. Igone, mila esker ona animatzagatik. Ordu de... Biratzagatik. 2 ordu eta erdi daramatzagu pasata. Mila esker hemen egoteagatik. Mila esker txatean egon zaretenei. Osea, gaur TikTok petatu dugu. Así que mila esker animatu jarraitzera bai Igon eta baita neuri. Hori da. Eta, bueno, jakin Igone eta zu ezara gutxiago izango, klika ultratopera igo behar dutela pentsatzen dutenak altxa eskua.
Bueno, Arkakuso eta Igone mila esker esaten dute txatean. Vale, bueno, kontatuko dizut. A ber, itxoin, kenduko dut hau TikToketik jarriko pintzatzen dela. Jarriko naiz ni haundian, haundian, ze YouTube eta TikToken daudenok ikusiko dugu non dagoen momentu honetan korrika. Aha. Ermuan dago, Palestinaren ermua Palestinarekin. Aupa, zelkartasun handia, nolako den gure korrika. Bueno, hau guztiarekin, bihar 11 aterriak aldera konektatuko gara berriz. Ekinta biok, Ekinta ekinen kanalean Twitchen eta nire kanalean YouTubeen. Eta agian TikToken ere, beraz, ez bazarete Bilbora joango, adi egon. Irudiak ikusteko sartu YouTubera. Sare sozialetan izen berdina dut. Orduan, guztiei aukera ematen diet, Igone, zuzenekoa agurtzeko. Orduan, zurea da aukera. Orduan, zuk bukatzen duzunean nik sartuko dut Aikako intro hori eta hau bukatu da. Eta zer esan behar dut? Nahi dezuna. Bueno, lehenik eta behin, Iruñe mila esker Arkakuso gonbidatzeagatik. Eta pasazaten guzti ere bai, mila esker gurekin feedback hori izateagatik. Eta, bueno, disfruta dezagun denok korrikaz, bihar azkeneko eguna, así que pixka bat unkituta egongo gea, baino, bueno, gogotsu datorren korrika ea nondik norakoa den, eta ze momentazo ematen dizkigun baita ere, así que mila esker denoi. Aio! Agur! Atajatzetik Bilbora.